Libreak preso bizi dira egunez. Hala ere gauez, ies egiten dute egan eta lo dagoen jentearen ametsetan sartzen dira. Ordu batzuetan besterik ezpada ere, libre bizitzeko. Argatik izaten dira ametsak hain bizi. Egunak ez du oraindik argitu, baina oskarbi dago zerua. Pentsa, inor gutxi daukala bere herriaren egun sentiaz gozatzeko aukerarik. Ireki begiak jaiotzear dagoen egun berrirako. Jarri gaitesan zirrikitutik harago begira, sarraiatik haragoko argira. Gure bidean.